REAS Nafarroatik ekonomia solidarioaren 17. jardunaldiak aurkezten dizkizuegu. 60 erakundek baino gehiago osatutako ekonomia alternatibo eta solidarioaren sarea garenez, eredu kapitalista eta neoliberalaren aldaketan oinarritutako alternatiba ekonomikoak artikulatzearen alde lan egiten dugu egunero. Ekonomia sozial eta solidarioaren 6 printzipioetan oinarritutako jarduera praktikan jarriz baliabide mugatuak dituen munduan pertsonen bizitza erdigunean jarriko duten dinamikak oinarritzeko ingurunean eraikitzen ditugu. Nekazaritzako industria eredu estraktibista eta arma industria finkatzen eta posizioak hartzen ari dira gatazkaren aldeko eta larrialdi klimatikoaren testuinguru batean. Badirudi borroka lokalak eta globalak inoiz baino lotuagoak daudela. Zer aukera proposatzen ditu ekonomia solidarioak horiei aurre egiteko? Jardunaldi hauen helburua egungo mundua hobeto ulertzea da. Haiekin ez kolaboratzeko eta aldaketa politiko eta ekonomikoak ahalbidetzeko tresnak eskainiz.